Da, gero zema denpora goten da, behize ernari zema dauten da? 9 hilabete. 9 hilabete garen egin dutxuna. Da, zelan jakiten da ernari dauela? Bueno, ernari badau ja 5 hilabeteaz ez nire eskastuen hasten dako. Ja, mejoretan hasten da purbet. Eta gero, holan tripen holan ikut dut txalatopo egiten dako. Bai, ostantian... Ez nire eskastu ez da? Ez nire eskastu. Eta orden eratziten da behize be? Ez gadire ziketu inda, atzenan hilebi edo batzuk igual gehiago postantaki, bai, atzenengo 7 hilabetea zedo ja antzutu, geroko errape hona eta dien. Parto normalmente, ondo, normalmente, badauz etorten direnak, atzez be, edo atzeguanka bat aurreko bat baino etorri da, veterinarioari abixi behar edo... Karapurroko kompliketan zanien, veterinarioari ditu behar. Ez, normalmente ez, bai, txarto luzero badabi bueltaka eta ezin bat egoen veterinarioari abixi behar.